mesurantzan, bankatu adinari eta garezia. Eta bukatzeko itziarko bikiti eskolako emanak izango da. Gogoratu ere taberna bat da, eta baina ere BBH-koentzako diru ateratzeko ari dira pasatzen, eta bertoko produktuakin egindako azorri taberna honetan dugu, eta batena garen pixka laguntzen diregu, eta horrekin bukatuko dugu egualdikoa. Egualdizuen, azterren azkaria eta arraksarian, zeiretan berriro den dugu. Eskerrik asko eta mediterean ezin dira izan.
Gracias.